hasiko ga. Ohiko osoko bilkura ospatzen dugu 2025ko urtarrilaren 29an, arratsaldeko 7:30. Gai zerrenda, hurrengoa litzateke, lehenengo puntuan 2024ko azaroaren 27ko akta onartzea, hala badagokio. Aktaren inguruan zozertuko egun, bozkatzera ingo dugu, aldeko bozkak. Eta, esan bezala, 9. puntuan dukogu osakidetzaren inguruko mozioa, berrizko pentsiodunek eta nahi dozue, bai? Bai? Bale, perfecto. Bale, osondo. Bale, 2. puntuen, 2024ko azaroaren eta abenduko alkatetza dekretuen berri ematea, horre alkatetza dekretuen inguruan. Bai. Azaroko dekretuetan, 753 da berdintasun zerbitzuen lusapena, 3. lusapena. Eta azkena da lusapen hau? Edo zenbat luzetulik edo zelan doi hau? Dakit ziur esaten. Hontxe bertan ez dakit. Segurunik azkena izango da, Uste dut atera genula bat, gehi bat. Eta igual 3. lusapen azkena, baina memoria ez nabil, konfirma, esango dugu, bale? Bueno, dakizuen nien esan da, listo. Gero, abenduko 787. dekretuen da animalia arriskutsuek eukitearen kobratzen den tasa, 51 euro ingurukue da. Ez dakigu urteoko tasa dan, animalia bakarreko, tasa bat, hori da kobratzen daguna udal moduen animalia arriskutsuen gaitik? Deitu beharko geunke urteroku edan, zen buruz ez dakit esaten, urteroku edan edo justo zera lizentzia eskatzen danera. Hori da, nire sortu eta galdera hori. Normalin izaten da lizentzizi eskatzen danerako. Ez que gero badau lizentzia barri baten eskari da horretik. Eta gero, 825 da ZIE kontratazioa, ez dugu lertzen, ze horre eskatzen dau dekretuek baimena 17.900 euro inguru, ero 16.900, ez dakit zebadan, gastatzeko baimena eskatzen dau, baimena, ez dakit zelan esaten da zesteka dekretu hemen, baina gero, gastuetan agertzen da 8.000 euro bueltako gastu bat. 825. Goztotu lertzen ondo dekretu hori. Bai, 835. Hau, izan da, kontagaiena. Bai, baina, bai. Gauzi da, baimena eskatzen duela gastu bat eiteko, eta gero proposatzen den gastu txikizago da. Zekitak atza dan, ero holandan zozaitik, ero ordainketa bitan dan, ero ez dakit. Urtuako gaunke, Agertzen da eskaintza bat 15.995,80 besa barne, eta gero erabakitzen dana da aurrekontu partida baten 42, 50, 54, aurrekontu partidar 17.992,70 gastu daitea. Baina gero, kontratuaren presioa da 8.080,80koa. zetika. Ez que hori konprobatuko dugu. Zenbaki dantza ondize esan. Vale. Besteik ez. Vale.
hirugarren puntuan, dugu bide garbiketa, hiri hondakinen bilketa eta garraio zerbitzua berrizko udalaren kontratuaren esleipen proposamena. Hor batzordean komentau gendun, nolatan esleipen atarazan zerbitzua enpresa bakarra aurkeztu dela, aurreko enpresa, eta kasu honetan komentau gendun, orotara 5 urterako kontratua izango litzakela, bez gabe 3.453.500 euroko proposamena litzateke, beza barne, izango dut, 3.578.850 euro. Zan bezala 5 urterako kontratua izango litzateke, aurreko eslaipenarekin alderatute, igoera bat eman da, batez ere pertsonalaren kostuaren igoeragatik, eta hor sartu ziren berrikuntzak edo beti lotuta ingurumen aldetik, tresneria, pixkat izan daiten kasu honetan elektrikoa, erabili behar dituztenean desborzagailuak eta horrelakoak, eta sartu genduen plantilla berritu behar bada, berdintasun zer hori bermatzea, ezta? Hori gaur egun euren bi erginedekiez, baina 5 urte hauetan gertatuko balitz bajaren bat edo bajaluzeren bat hori bermatu beharko lukete. Orduan, ez dakizu zer, patzerik edo duko zuen. Honen harire, argi daue beharrezkoe dela herrizendako zerbitzu hau ez, eta bida, baina oso deigarri zaiteako enpresa bakarra aurkeztia. Oso 3.000.000 kontratu baten da enpresa bakarra aurkeztia. Orduan ez dakit, gure akatza daren enpresen zedoan, baina ez dut uste presio kontu ezin leke izen, dinot, zozer diago bida, ez dakit. Guk entzuten dugunagatik, eta ez dakit horrela izango den azkenean, ajustatuta dago hori bai, ajustatuta dago presioa, baina, esan bezala, bi erginek dekie hitzarmen oso potente bat, euren sektoretik gora dagoena, eta enpresentzat ez da erraza. Ez da erraza hori ere kudeatzea, beste ziurrenik, beste presio batzukaz lan egiten dutelako. Hori da guri helarazten digutena, edo arrazoi bat topatziarren, hori izan daitekeelakoan. Baina, nik uste dut, zuk esan duzun moduan, 3.000.000 kontratu bat erakargarri izan beharko litzatekela, ez da. Bai, hausnarketa hori gupe galdetu dugu, zergatik da posible hori. Eta egia da, soldaten gaia hor dagoela, baina horretaz aparte, presioak ondo badagoz finkatuta, erakargarria izan beharko litzateke. Mundu honetan dagozan enpresak gutxi batzuk dire, potenteak oso handiak, erraldoiak hori bezarra esan beharra dago, eta bai, badakigu enpresaren batek deitu da bela, interesdun moduan, bigarren enpresa bat, baina azkenen esan aurkeztu. Bigarren bat behintzat, egoan interesatuta. Enpresa bat bakarrik aurkeztien arrazoie, langileen baldintza honak badie, orduen ontzat emoten dugu, baina, besteik ez. Buskatzera ingo dugu, esleipenaren aldeko boskak. Entzun da. Eta, abstentzioak. Gehiengo arruntasun hartu iten da. Laugarrenean, Eitua Industrialdeko 36. partzelaren uei bat eta 38
partzelaen zetasun azterlanaren behin betiko onarpen proposamena, hori batzordean hainbatetan komentatu izan dugu, nolatan, hor, bi partzela dagozan poligonoan, lehena Mendiguren eta hor, Azeroz Bilbao egoan IMS-eko partzela zan, eta hor bi partzela horiek lotu izan dire, azkenean jabe desberdinak egoa zan, baina interesantea zan jabeen arteko akordio hori lotu zuten euren artean, eta partzela bakotzak behar zuen bere egokitzapena, eta urbanizazio proiektua eta beti ere lotuta, kasu honetan 6-4-lauak eskatzen dituen distantziak eta bestelakoak bermatuz. Eta azkenean CMS-etak aurreko estudioak eta baliatuz aurkezten dago azkenengo fintxe proiektua bertara tozelako. Eta orotara datu gordinak esan da, partzela hortan gehienezko okupazioa, eraikinaren okupazioa 11.000 metrokoa litzateke, eta eraikigarritasuna 20.000 metrokoa. Horrela geldituko litzateke egokituta. Planuak eta hor eduki duguz. Eta pasatu da, publikatuta egonda, ez da egon alegaziorik, baina izango litzateke behin betiko onarpena. Zozerolan batzekerrik. Igual gero hurrengo puntuaz batera, gure irakurketie bizendako bardine data. Boskatzera ingo dugu, aldeko boskak. Bosgarrenian, prozedura bera bideratu da, Eitua Industrialdeko 74. Partzelaren zetasun azterlanaren behin betiko onarpena izango litzateke. Kasu honetan ezagutzen dugu partzela, baserri tresnak eta Hierrosban arteko partzela hori da, alta tentzioko postea duen partzela hori. Urteak egon da hor lanketa hau egin gabe, eta jabeek jada aurkeztu dute ikerketa eta plantamentua nola geldituko litzateken, batez ere komentatu genduna batzorden, ez da, ibilgailuen barne ibilbide hori saiestuz pixkat torreta, nola geldituko litzateken zuek aipatu zenuten, ez da, zebra bidea, zilberrek aipatuan, ez da, gero ez litzaketela problemarik hor planteatzeko, behin eta Hierrosbanetik etorten dan zer hori bideratzen danean. Eta hor, afekzio nabariena da alta tentzioko linea hori, eta hor respetatu behar dituzte alde batetik altuera eta bestetik hor franja, segurtasun franja, ezartzen diren segurtasun franjak. Eta hor urteten diren metro karratua gitxiago dire, baina eraikigarritasuna bermatzen da. Ez dakit, egizu. Puntu bizetarako baliozko gunek, ez? Esan duzu moduen guk oinezkuen dako segurtasune eta irisgarritasune bermatzie gureko gendun poligono guztizien bada, baina jaketa horre parzelak berrere ikibidien, hori kontuten eukitie, eta gero, lehen esten dugule honako parzelak, erabilite dabezenak, gero afektaute dabezen parzelak eraikitzie lehen esten dugule, partzela barrizia kalifikau baina lehena. Guk uste dugu garrantzitsua bedala hori itxite dabezen enpresak, ero ruina egoeran dabezen eraikinek bota eta barrizek egin, eta goba edala partzela barrizek kalifikatia baina orduen, begionez ikusten dugu puntu bionek.
azkenean baiak partzela gutxi gelditzen dire poligonoan, beste bi geldituko litzakez, eta gero guztiok ezagutzen dugun antolatzeko eta birgaitzeko eremua. Hori da potenteena, gainera hor metro karratu pilo bat irteten dire, jabe nahiko txo dagoz, eta alegin hori egingo dugu, jabeen adostasuna behar da, baina berrireko potentea da eremu hori berreskuratzea. Bozkatzera egingo dugu, aldeko bozkak. Seigarrenean, Euskararen plan estrategikoa, aroa, 2025-2029 epealdirako onartzea. Batzordetik pasata dago. Guztiok dakigu, Euskararen erabileran kale neurketa egin zanean, zer nolako emaitzak jaso gendu zan. Bai egia da, Euskararen erabilerak gora egin duela oroar, baina adintarte zehatz baten batez ere, gitxipena edo galera bat deukogu, ia 2 puntukoa, eta hori indartu behar dugu, esparru hori indartu behar dugu, eta hor planteatzen dire plan estrategikoan hainbat gidalerro estrategiko, eta bestetik gidalerro lotutako ekintza plana. Guztiok ikuskatu dugu, eta ez naz luzatuko, nik guztiok ezagutzen dugula, aipamenik edo egiten nahi baduzue, ezu. Guk planaz orokorren ez dugu begi txarrez ikusten, ondo ikusten dugu. Ziurtatu bida bete egiten dela, barne plana hori da igual garantzitsuen eta gatzen abe bai. Eta gero dauz zerbitzu batzuk, igual enpresa batzuk eruten dabenak, eta hor erabilerie berbatzea oso gatsa da. Eta kiroldegizen guri ailega boiakuz keja batzuk badakite udal gobernoi ailega boiako zela, eta horrek eskatzen gaitu, horrek badeko herrien neko inger, eta zer pentsabiko da, nik uste dute horre zu kontratazio ekarten dau langileen dantza handi bat, eta igual langile batek ondo funtzionetan dau, baina horrengo dator, ez dakizela funtzionetan dauen kiroldegi honek, eta azten di klasiek erdera zemuten, eta keskatzeko da. Bestela, plana ez dugu txartu ikusten, eta betetzeko kompromiso hartzen bada, aurrera. Bale, bozkatzera ingo dugu. Planaren aldeko bozkak. Zazpigarren puntuan, hau kontu ematea litzateke, 2024ko laugarren hiruhilebetekoaren ordainketa epea, eta hor kokatzen gara 6,7 egunetan, berez, 6,7 egun litzateke, ez beti aipatzen dute berdina, baina hori da legeak agintzen duena, 60 egun dire, 30 egun faktura jasotzeko, eta beste 30 egun hor, ordainketak bideratzeko, 6. egunean egongo gineteke bataz besteko moduan. Bale. 8. Zaborra bildu eta ezabatzeko zerbitzuari dagokion 7. ordenantzaren epigrafe aldatzeko proposamena. Hau da, pixkate batzordian eta komentatu izan dugu, batzordetik kanpo ere, hor Europatik udal guztioi etorriaku agindu bat, 2025ko apiriletik aurrera udalerri guztiok herritarrei zerbitzu honengatik kobratzen dieguna 100% izan behar da. Hau da, guk kostu moduan daukaguna herritarrei kobratu behar diegu orotara, eta horrek dakar ordenantza eta zen ordenantza egokitzea, eta kasu honetan
proposamena litzateke, eta aztertute oin artean eduki dugun tarifikazioa, hor hainbat kontzeptu egon izan dire bikoiztute, lehenengo eta behin garbiketa hori egin dugu, pixkat desberdin dute egon dire horre hainbat kontzeptu, etxe bizitzak urgabe, urarekin, etxe bizitzak eraikitzen direnean, poligonoan ere eraikinak egiten direnean, horiek oroar ez dire jasotzen inungo herritan, eta deukie kontzeptu bakarra dela etxe bizitza, eta horrela laga dugu, bale? Orduan, etxe bizitzetarako, 35,86 euro kokatzen dire, 3 hilabetero. Hor, komentatu gendun, lehenengo 3 hilabetekoan ez dago inungo igoerarik, ze legea berez apirilean sartzen da martzan, orduan lehenengo 3 hilabeteko izango da aurreko urteko kobrantza bera, tasa bera, 19,88koa, eta bigarren 3 hilabetekotik aurrera ja aplikatuko litzateke igoera, bale? Kasu honetan, 80 bat gutxi gora bera litzateke. Bestetik, izan dugu, nekazaritza guztiapenei lotutako tasa bat, baina kontzeptua bezan argia, zer da nekazaritza guztiapen industrial bat, dago muga, eta gureak tanak baldin badire edo ez badire industrialak, eta hor begiratzen beste toki batzutan zertzuk eta sartzen da esan, ia ospitaletera joan behar izan gara, ze ezegoan hau askorik landuta, eta proposamen moduan landu izan da, pixkat, pabelloi edo erabileraren neurriaren arabera. Eta hor, 4 tramada sortu dire, 500 metro karratur arteko lehenengo tramada, eta hor ezarri dugu oin artean kobratu izan dana, 46,10 euro, eta hortik aurrera igoera 130 bat aplikatuz. Urrengo tramada 500.000 metro karratu ingurur artekoa, 49,83, urrengoa 1000 metrotik 1000 batetik 2000-era, 77,80, eta 2000-etik gorako entzako, 101,8. Hori kontzeptu berri moduan ez, egokitzapen moduan. Gero, komunitateetan, euki izan dugu jasota, baina 0 moduan. Zitzaien kobratzen, ez etxe bizitzatako komunitatei, ez garajetako komunitatei. Eta ikusit eta aztertute udalerri gehien txuenak, gurean, inguruan dinot eta kanpoan, etxetako komunitatei iesaie kobratzen, baina bai garajetako komunitatei, eta hor tramadak ezartzen dire ibilgailu kopuruen arabera. Orduan, hartu dugu Izurretakoa eredu moduan, eta zuek batzordean komendatu zenuten ez da pixkat faltutzu igual egon zitekela, konparatuta beste zerekaz, eta itxi dugu Izurretak 2024an zeukana, igoerarik gabe. Orduan, 10 ibilgailu entzako eta 1,80, 11tik 50 ibilgailura bitartekoak 43,81, eta 50 ibilgailutik gorako entzako frakzioko 22,85. Hori da pixkat zertu dena. Gero, jarduera gabeko lokalak eta lonjak, kasu guztietan berdin jokatu dugu. Ikusi, gainontzeko inguruko udalek eta hemendik kanpo, eskualdetik kanpo ere, zertzuk eta aplikatzen ibili diren, eta hauei ere igoera bat aplikatu zaie,
25,55 eurotan kokatuko litzateke, hauentzako 3 hilabetekoa, eta, bueno, hemen bai pasatzen da, ia 10 eurotik 25,55-era, bale? Gero, urrengo atala litzateke merkataritza lokalak eta administrazio bulegoak, eta hemen, bueno, egon da nahazketa bat, gero aipatuko dut, hor, 100 metrora arteko entzako 63,76 euro litzatekez, urrengo tramadan 100-batetik 200-era bitartean 82,27, eta hemen dator pixkatu salduko doana. Tabernak egon dire hauekaz 200-batetik 300 metrotara arteko merkataritza lokalekaz parean aurreko gure tasetan. Eta ez genion zentzu askorik ikusten batez ere, hor kokatzen diren, tamaino horietan kokatzen diren establezimentuek, ez dutelako, edo bintzeta horrek usten da, ez dutela sortzen horren beste zabor, konparauta taberna edo jatetxe bategaz, bale? Orduan, pixkat hori egokitu egin dugu, bale? Tramada horretan, usten duzuela, 89,85 euro kokatu duguz, eta azkenengo tramadan 300 metrotik gorako entzako 126,29. Bale? Eta horiek prezio hauek, hori, esan bezala, konparauta eskualdeko gainontzeko herriekin. Azpitik egongo ginateke. Gero, banku, finantza entitateak eta posta zerbitzuen bulegoak, hemen bai, gehitxua kargatu dugu, eta 327,82 eurotan kokatu dugu 3 hilabeteko, kasu honetan, hauentzako, bale? Eta tabernak eta jatetzeak, aipatu ditudanak, tabernetarako 153 euro, eta jatetzetarako 252 euro, bale? Azkenik, ostatu, hotel, egoitza eta antzekoak, eta hor txikitu dugu landetzeak, honi bebuelta bat eman behar izan diogu, ez dagoen ganoraz aplikatuta, edo gurean behintzat ez genion ikusten aplikagarritasunik, batez ere hemen inguruan dagozan ordenantza gehienek jasotzen da biezalako logelak. Eta dekogun errealitatea da, dekogu zela hainbat aterpetze, kasunetan olako eta aterpetzea, 3 zatitan banatzen da, badakigu edek kudeatzen duela, baina atzetik jaurlaritza dago, eta hor logela barik plazak dire, eta gero dekogu bebai konbentua, eta konbentuan konturatu gara be, hor deukien hospederia edo ostatutza, ez egoela jasota padroian, eta residentzia bai, orduan hori kobratu beharko dugu, eta interneten sartu gara ikusteko, eta hor bai egia da, plazetaz hitz egiten dutela, eta hortik pixkat baliatu dugu, beste ordenantza, kanpoko egia da estatuko ordenantza begiratu behar izan dugu zala, eta hor plazak aipatzen da bez. Eta landetxetan bebai, plazak. Eta tara dugu, logeletan, logelak, eta hori badirudi legeak edo agintzen dietela, logela bakotza zenbatentzako diren, zehaztu egin behar da. Orduan, berrizko landetxean zit dire 6 plaza. Orduan, horrezeatik lehenengo tramadan jarri dugu, 10 plazar arte gehienez jota, eta hor jarri dugun tasa, 75 eurokoa. Eta gero, hurrengo tramada izango litzateke 11,25 plaza bitartera artekoak, horren 75 euro sartu duguz, eta gorena, 25 plazatik gora, 260 euro. Gero, industrietarako ere, hor, bikoizketa bat, bikoiztu egin da, 100 igotzen da, eta hor mantendu dugu egoan tramada. 10 arteko enplegatuak, 11,30
bitartera artekoak, 31-60 artekoak, 61 artekoak eta 100 langiletik gorakoentzako. Vale? Eta gero txokoak jasota eduki doguz, eta txokoek bajutxo eukien zera, zaborren tasa, eta horbe egokitu egin dugu tasa, 87,84 eurora. Beste toki batzutan, inguruko herri batzutan, ez danak, baina nahiko kargatu diete hauei, baina pixkat horreka mantentziaren uste dugu presio egokia izan daitekela. Eta azkenik bukatzeko eskolak eukidoguz, baina eukidoguz beste tramada batzutan sartuta, esan existitzen eskolen kontzeptua, eta berez ordaintzen ibili dire, baina beste kontzeptu baten barruan. Eta hemen begokitzapen bat egin dugu, eta ikusirik baditugula umerri eta aurreskola ikasle gutxikin, umerri dago 26-28 bat ikaslerekin, orduan sortu dugu tramada bat 30 artekoak, eta hor sartuko litzatekez umerri eta aurreskola. Eta umerri pasatuko balitz 30-etik gora, ze hor aukera dago, beste tramada, erdibideko tramada bat sortu dugu. Lehenengo gure proposamenean bakarrik 2 tramada agertzen ziren, baina erdibideko hori sortu dugu, ez daiten izen karga larregirik tramada bat pasatzearren. Orduan 31-60 ikaslera arteko tramada sortu dugu, eta berronda 67 izango litzatekez, ezta? Ez dut ikusten, hori da. Eta azkenengo tramada, 60 ikasletik gora. Hor argi dago, institutua eta eskola kokatuko liratekela, eta hor jantokia dago, eta melaiko gelditzen dire jantokian, zaborra sortzen da, eta hori 668 euro kokatu doguz. Hau tarifei lotute, gero bonifikazioak eta proposatzen genduzan ibian jasotakoak, ibian jaso genduzan bai familia ugari dentzako obariak, eta gero bestetik pertsona edo familia zaurgarrientzako ere bonifikazioak. Eta tartean ere, aipatzen gendun monoparentala, monomarentala, kontzeptu horiek ere txertatzea. Eta oroar, hau litzateke, gero komentau gendun batzordian ere, logikoki bonifikazio moduan ezin daiteke sartu, baina guztiok ados egongo bagina edo pixkatea adostasuna bilatze aldera, finkatu geinke aurten, urtea aurrera doan enean, begiratu behar dugu, aldundiak ataratzen ditu laguntzak, eta nahizta laguntzak ez egon, konpostatze sistema hori bultzatu egin behar dugula. Eta bultzatze horrek ekarri aldeu gure kostuaren merketze bat, eta gure kostuaren merketzea badator, herritarri ere merketzea batorriko zaio, ezta? Orduan hori ez badugu bultzatzen, alde batetik ingurumen aldetik bultzatu beharra dago, baina bestetik ere, horrek ere, kostu aldetik, bantaiak bai udalarentzat eta bai herritarrentzat. Orduan hor, pixkate garainigaz kontrastatuta, bonifikazioetan ezin dugu txertatu kontzepturik ez badago lotuta errentari. Orduan, ze aukera dago beste zer bat sortzea, beste tipo bat sortzea. Konpostatze sisteman atxikituta dagoenari presioa, eta ez duena konpostatzen, beste presio bat, garestiagoa. Eta hor jar genezake gure portzentaia, uneko 10-koa, uneko 20-koa, adostu genezake hori. Baina hori martzan jarri aurretik, inbertitu beharko genduke,
beste fase baten, beste bigarren fase baten, kontenedoreak erosi, kubo txikiak, poltsa gehiago, hori guztia baliatu beharko genduke. Orduan, horretarako prest. Ez dakite, nahi. Gauza para, ez dakite topo dozuen osasun zentruen sartute dauen. Uste dute batzordien urten zala galdera? Bai. Usteko, baina, jaketa urten zan galderi, Ointxe zango dutzut, momentutxo bate. Ikuste dut, egoala. Sartuko dut, osakidetza. Eta biztela, bizerko erosaten musu besta, Bai, ez momentutxo bat. pilo bat izango dieta. Enpresak intopetan ebildi ez da iziten... Merkataritza igual, administrazio bulegoak nik uste zirala. Hau gendun ez da bainat, nik uste dute... Tranque, itxiek. Bai. Hemen da, bai, markaute da, gorriz markaute dugu, bai. Enda, ez, 76 euro, eta hau lotuta gongo litzateke administrazio bulegoekaz, 153ko tramadan, izango litzateke 153 euro. Hori bagoaz taulara. ¿Bares similares? Es locales. Bares comerciales, baina ez da presizio. Oficinas, 153. Izango litzateke 89,85. Vale, oza, berronda batetik irun da. Ez jakiteko, zimaz. Bai. Gero, hor, 9. puntuen, ostatuak eta abar, hor, zenbakizek ez dakik gorriz agertzen dira, igual gure taulan. Horre berdez gomiko ziren, ez? Bai. Tatxau bari dauz, baina gorriz dauz. Bai, gorriz dauz, bai. Horre berdez gomiko ziren, ez? Bai. Bueno, zimaz, horrek badakit ez dela... Bueno, badakigu hau egin biharreko gauza badala, eta ez dauela... Osea, enbida, eta enbida. Badakigu bai gure proposamen batzuk kontuten eukin diela, baina uste eta apur bat betiko dela, ez guri guztokakun lanketan parte hartzi, lanketan hasieratik. Osea, jartie eta guztokakun, eta eskotan esaten dugu, ez? Eta jasoten dugu dokumentu bat, eta horren gainean egiten dugu sekarpenak. Eta, bueno, ezer baino hoba bada, hori argi dau, baina guztokakun hasieratik zeuekin jarri eta lanketan parte hartzia. Gero, dokumentu honen 3. berzinue da hau espana zerratzen, eta bai guztokakun urrengo baterako, posible bada, 3 tabla jasotia. Osa, lehenengo berzinue, 2. berzinue jasoten da bena, eta 3. berzinue. Ikusteko, ez, kostabaitako dokumentu batetik bestera dantzan ibiltie, aldaketak eta topetako. Uste dugula hau, herrizendako gauza, herrizen funtzionamentureko gauza garrantzitsu badala, gainera derrigortute gauzaitera, eta guztokakun lehenengotatik jarrit eta lanketa honetan parte hartzien. Eta gero, beste inoz, aipatu dugun zeo zer, ez, igoera progresibuena. Ongara urte askuen, errazoi badala besti edala, COVID espazan, beste krisi bazan, baina igoerarik egin barik. Eta derrepentien, topau gara, derrigorrez igon bidala, hori kasu batutan aipatu zuzuk, 100% igon bidala. Igual beste gauza batzutan pasau baino lehen, ze pasauko di, etorriko di, beste zerbitzu batzutan etorriko di honako aginduek eta honako zerak, igual kontuten eukiteko gauza bat dela, ez? Orden, bueno, egin bidan ez gu eskoi estrabarik ipinten honi, baina, bueno, printzipioz azten nidengo gara eta listo, bale?
Bale, boskatzera ingo dugu. Aldeko boskak. Bai. Abstentzioak. Bos, gehiagoan runtasun hartu egiten da. Bale, eta 9. puntuan, udal talde, kasu honetan, pentsiodunek egon ginen pixkate batzartute, proposamen batzuk helarazteko eta proposamen horiek egoki ikusi zituzten, pixkat, ez dakit, gube erosoago sentitzeko eta pasatu dan mozinua litzateke adostutako guzti horiek jasotzen dituna. Ez dakit irakurtzerik nahi dozuen edo udalerri guztitan jaso da mozio hau, berri zen aldaketa txikitxo hauek jaso duguz, baina zentzua eta hildoa mantentzen da, orduan, ez dakit, bai. Gauza pare bat. Uste guz, akatsa ortografiko batzu dauz. Orduan, inora bildo horretik, eta udalan loguaz da, zeure sinaduriaz da doi, igual begiratzie komeni da. Eta gero, badakit, nik Jon eta Tomas ezberba ineban, eta badakit aldaketak ez direla oso esanguratxo bez, badeko zu laburra asaltzie seguk ez dakigu zintzu die. Agartuakuz gorriz, oingo berzinoko zera, baina ez dakigu zer aldatu den. Zaurreko berzino ez teko gu. Hori jakite, azalpen laburtxo bat egin dozu zeintzu dien, esan duzuen, nabardura batzuk dezu, ezauztasun aldaketatxo batzuk da bezala, horrek, baina ez bada ez dakit eurek badakizen, guk bentzet ez dakigu zeintzu dien. Hori esaten duzu, boskatzeko prest. Topa biot, zera koloretan daukadan bertsinua. A ber... Gure duako gorriz baina berena, ez da bertzen esabatzen dena. Bale, momentutxo bat, oroar, komentatu gendu zan txikikeri batzuk, gainera ez direbe itzulpen literalak euskera eta arderazko bertsioan, ondatzea barik, gainbehera, Osakidetzaren ondatzea aipatu beharrean, gainbehera aipatzea, gero erdialdeko paragrafoa pixkate bateratu, aipatzea, laburtu eta aipatzea, egia dala, gero eta mediku gehiago formatzen ditugula, eta tamalez gero hori ez da nolabait trasladatzen zerera, ez da, osasun publikoaren egoerara, mediku faltan nabarmena dagoelako. Azkenean da redakzio kontu bat, irudikatu nahi dana, baino ez da, zentzu horretan ez da aldatzen irudikatu nahi dana. Eta gero bestetik, aipatzen denean ospitale pribatu eta horrelako kontuak ugaritzen ari direla, egia da ugaritzen ari direla, eta ugaritze horrek ez duela inolaz ere osasun publikoan eragin behar. Eremu pribatuak bere esparrua deuko, bere lanketa egingo da esparru pribatuan, baina horretan ados gagoz, ez dela posible pribatutik eragina nolabait jasotzea publikoak, ezta? Eta horrela erredatatu dugu. Eta gero bestetik, bigarren puntuan hor pixkate zaldia bateratu, osasun zerbitzu egokita kalitatezko bat emateko beharrezkoa den pertsonal guztia berreskuratzea. Hor buruz ez dakit esaten nola jasota egoan, baina hor hitz egiten zen pertsonal motaren arabera, zenbat pertsonal mota, eta
hor, beharrezkoa den pertsonal guztia berreskuratzea. Eta hirugarrenean, bebai pixkat bermoldatzea zera, atal hori eta berrizku dala eragile aktibo izango dala Osakidetzaren eta gure osasun eskubiren aldeko aldarrietan. Eta hor bai komentau gendun, udaletik publizitatzea, mugimendutik edo bideratzen den guztia, hor, aktibo izatea bai, horretan, gertatzen zaigu elkarte eta bestelakoekaz, udalak publikatzen duela berea eta horretan ez ginela sartuko. Eta hori behon hartu zen, eta guztion artean, sakatu daiogula Osakidetzari arreta personalizatua integrala, eta hor, erreakzioa aldatu gendu, pixkat osasun mentala, rehabilitazioa, ginen zaintza, eta kalitatezkoa bermatzeko. Pixkat berregokitu paragrafo hori. Horrezek izan ziren aldaketak. Hirugarren puntua aipatzen zen. Bai. Edo zein kontsulta ebakuntza, ez dakit Bai, hor, edo zein kontsulta, ebakuntza eta bideratu behar ditula Osakidetzak, hori ez da reala. Eta horrezatik berregokitu gendun zer hori, ze jakin badakigu dagozala gaixotasun oso espezifikoak, non hemen, ez beste leku askotan, ez dagoengo gaitasunik hoiei aurre egiteko, eta horretarako behar dire zentro espezializatuak. Eta hor egon daitezke estatuan, hainbat, Euskal Herrian gurean egon daitezke beste hainbat, baina guztiak imposible da. Eta, segun zelan erredaktatzen duzun, eman dezake, dandana jaso behar dela, dandana ezin dezakegu jaso, eta gainera urrako pazienteak ezagutzen doguz. Eta hemen ez badago gaitasunik horretarako, eta ezin daiteke egon, ze dirozo gaitasun espezifiko, gaixotasun espezifikoak eta ez dagoz landuta, ez dago jakitunik, hori bestelako lanketa bat beharko litzateke estatu mailan, lankidetzak eta bilatuz, zentro espezializatuak edo sortzeko gaixotasunen arabera. Zer bestelan, galera bat litzateke, hartatzerak orduan, gaixo bat hartatzerak orduan, ze ez badago jakitunik, bagatz. Hori zen. Ez da bego, txugura bera. Eta gara hori azkenengo puntu berezizena eta hori eurek pentsio-dunek komenteta eben, karo, azkenien mozino orokor bada, leku guztietan bardina aurkeztu da, hori ez da erreala berrizko herrireko, horregaitik, adostasun oso saldatu zen. Gu printzipioz argi dau, lehenengo pazienti izin bidala, eta espada hemen, eta beste leku baten hartatu izin albada, klaro, ez teko gorra zinungo pegaik. Eta, eurek begionez ikusten badabez aldaketak, gu hain nik bizekin berroa, eta ez da zikuren hori, aproba eta saltzi, ez da besterik, bale? Bale, buskatzera ingo dugu, aldeko boskak. Eta bukatzeko galdezkeak, zozerdeko gulan galdetzeko. Ez dakik goin zehatzen bat denbora berdintasun teknikariaren postuen aldaketa bat egon da, ez? Badakigu arrazoi ezin den. Ez que guri gauza batzuk helduakuz, eta karo, nahi baduzue hori gure artean komentatu genezake lasaiago. Bai, dakarmen dago nien bai. Hende ikusten badutzen duzue, dinot, ez dago inungo zeri, baina nik uste dut gai zera delikatua da eta zue kezartzen gara eta hitz egiten dugu eta eskerrik asko.